Astebete baino gehiago jada lurrikarak Turkia, Siria eta Kurdistan astindu zituenetik eta Angelun bizi den kurdu batekin izan gara. Bere familian dago eta gertakariak nola bizitzen ari diren kontatu digu. Arratsaldeon ikusentzuleok eta protestak Alegi Lafayette saltokietan, hemen Baionan ere lanuztea egin berri dute langileek, zuzendaritzaren gardentasun eza salatzen dute. Eta Baionan jarraituz aurtengo bestetako afitxa zein izanen den bozkatzeko epea zabalik da. 5 daude aukeran eta gaurkoan erreportai berezia Lekornetik libertimenduak gure saioan. Aste bat baino gehiago pasada lurrikara batek Turkia, Siria eta Kurdistan astindu zituenetik. Hain zuzen azken herrialde honetan jaio da Baira Misten. Turkiako kate isoi eta telefono deiak erantzunez pasatzen ditu orduak azken berriak lortzeko asmoz. Baira Mangelun bizi bada ere bere familiak Kurdistanen segitzen du. Hasieran haiekin komunikatzeko arazoak izan baditu, zailtasunak gaindituta onik daudela jakin ahal izan du. Nire familia oraindik handago. Nire lehengusu bat lurrikara gertatu eta 80 ordu eta gero bizirik atera ahal izan dute. Zoritxarrez ez dute denek santza berdina ukan. Bere sorterrian, Bazarkiken egoera larria da, baina larriagoa da oraindik 60 kilometro ingurura kokatzen den Siriako aldean. Bertara laguntza ez dela llegatzen dio. Ezin da Siria aldera pasa, agintarientzat pertsona horiek etxaiak direlako. Turkiako agintariei uzten diete, haiek zonalde batzuk kudeatzen dituztelako. Asko behartuak dira Iraketik pasatzera Siriako aldera sartu ahal izateko. Irak pour rentrer dans la Rojava Kurdistan syrienne. Bairamek dioenez iparraldean bilkura bat izan dute jada zerrekin dezaketen pentsatzeko. Gainera Parisen zein Bordelen ere sare sendo bat dagoela aipatu du. Kaltetuak lagundu nahi dituenarentzat eguzki sarea dago, Soleil Rouge frantsesez. Baionako bestetako afitxa zein izango den hautatzeko 5 finalistak ezagutzen dira jada. Vincent Berg, Normandiakoa, Audrey Berle, Baionarra, Ophélie Dayer, Angeluarraren abeste hau, Nitz izengoitiarekin ezagutua den Bretainiako Regi Lajoa, talaugarren afitxaren egilea, eta 5. Mikel Urmeneta Nafarrarena, Kukuxumusu eta Katuki Saguyaki marken sortzailea besteak beste. Dagoeneko bozkatu daiteke internet bidez, baita Euskaldunen plazako turismo bulegoan, 26 arte bertan izaren dira ikusgai. Publikoaren bozek 60% balioko dute, eta 40% kontseiluz kanpoko batzordeek emanen dute. Irabazlaren izena martxoaren 3 ezagutuko da. Udaberria badator, eguraldia horren testigu eta baita jauteriak ere. Igandean hasi dira urtengo libertimenduak, lehena baigurako gazteei egokitu zaie, Lekornen. Musika, dantza, bertso eta antzerkiaren eskutik, natura esnatzen joan dadin. Zaunak hastiko guk irekiko dugu, albezain ongi. Eta eguzkia badugu egun, beraz bikaina dena ukanen dugu. Udaberria gehi umore ona. Dantza eta musika dakarren umore ona, baina nola ez baita zirtzien izaera bihurriak ere. Enbeia dut jaustea eta zirtzilkeriak egitea, publikoari buruz joaitea eta zerna egitea. Eta nola ez, hauen antzerkiak ere bai. Baigura inguruan izan diren historio guziak aipatuko ditu. Ez denak, baina hainitz aipatuko ditugu, hainitz ahakasta egin dutenak eta emanaldi horretan dena aipatuko dugu. Hasteko baigura inguruko hartaldetan izandako komeriak, arazoaren atzean txakurrak edo otsoak zeuden argitzeko, Ameriketako detektiberik oberenaren bisita izan dute Lekornen. Patatero, Amerikako detektiborik
Aipatua zen otsuak izan zirela, orduan pixkat dena nahasi dugu, zakurrak ere hil zituztela, eta zakurrengatik zela, eta bazen fama hori otsua zela, eta hori guzia jotu dugu, eta honek egiten duen detektiba, nondik heldu zen arazo hori. Misterioa argitzeko 0 patatero detektibeak kamerak jarri eta irudiak ikusten hasi direnean ez ustekoak ere izan dira. Eta hemendik egina dugu aitortanik ikerketa, eta lehenoko sexu eszena kuijori ikusi eta egiazki da interesgarri baigurako onjoketa, egiazki da interesgarri baigurako onjoketa. Miren Artetxe eta Aitor Serbier bertsolariek egin dute pasarteen azpimarra. Besteak beste baita kabalkadak antolatzeko dagoen joera berria eta honek dakartzan komeriak ere izan dituzte aipagai, hilabetetako lan eskatzen duen prestakuntza. Hasi gira urrian lehen biltzeak, eta gero egipikak astebururo, eta gero inditugu azken asteetan, azken hilabetean asteburu osoak hortana izan gira. Bai, bizki giro goxoa da eta lagunen artean gira, eta sortu dugu talde goxo bat. Giro goxoan eta euskaraz, 2 udaberri bat eginik plazan, beste 7 libertimenduz gozatzeko parada ukanen dugu martxoaren 12 bitartean. Heldu den asteburuan Larunbatarekin Añorgan, Donostian, eta 19an Iruñan eta Donibane Garazin. Otsailaren 26an Donapaleun, martxoaren 5ean Baigorrin, 11an Azparnen, eta azkena 12an Bunuzen. Ikusentzuleok gu gaur Baigurako bolanten dantzekin agurtuko zaituztegu. Izan ongi eta bihar arte!